Berriz ere, zuen gana, nahi dugu, Kontseiluaren urteko jarduna aurkeztera, eta nola ez, bidai honetan, bidai dezaituztegulako eskerrak ematera. 2021 urtean, Kontseiluak bere buruari erronka handi bat jarri nahi izan dio. Uneoro, ari gara esaten, gure hizkuntzaren normalizazio prozesuan jauzi bat egin behar dugula. Eta jauzi hori ezin duela bakarrik eskogintzak egin. Horretarako, gure ondoan behar ditugula askotarako eragileak. Eragile sozialak, eragile ekonomikoak, enpresak, gizarte eragileak. Eta horrexegatik hain zuzen, Kontseiluak 2021 urtean hizkuntza politiketan eragiteko adostasun soziala proiektua abian jarri du eta aurkeztu du. Iruditzen zaigulako hizkuntzaren normalizazio prozesua zerbait partekatua dela. Guztiok badakagula zer esan eta zer egin. Esan bezala, horrek hartuko du gure urteko jardunaren zatirik nagusiena. Baina horrek urteetan bezala Kontseiluak gure hizkuntzaren berreskurapenean eragiten jarraituko du arlo desberdinetan. Jarraituko dugu eremu sozioekonomikoan eragiten, lan munduan eragiten, benetan hor ere uste dugulako jauzia egiteko garaia dela. Ikusten dugu gure belaunaldi berria gero eta euskaldunagoak direla. Ea zer egiten dugun lan munduan ere euskarazko unibertso bat aurkitzeko. Esperientzia pilotu batzuk abian jarriko ditugu, iparraldean, Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan, udaletako hizkuntza politiketan eragiteko. Horri begira, jarraituko du gure irakurketak egiten, jarraituko dugu Nafarroan eragiten, iruditzen zaigulako horre badakagula zer egina. Alegia, gure asmoa aurreko urteetan egindakoari jarraipen ematea da, baina aldaketa batekin. Oraingoan benetan beste eragileekin egin nahi dugula bidea hau. Eta horrexegatik bideo hori baliatu nahi dut, Kontseiluaren izenean zuei eskerrak emateko. Eskerrak emateko bidaide izateagatik, eskerrak emateko gure hizkuntzaren normalizazio prozesuari eta Kontseiluari ematen diezuen laguntzarengatik.